Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun mintasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ostatu ahal izateko. Betiko bizitzara, egin dezagun otoin. Jainko aita guztianuna, zure semea hil eta piztu dela aitortzen du gure fedeak. Egizu, zure ondina iz, eriotzan zure semearekin bat egin den Ramoni zure sartitzaria, misterioren bidez, poztu dadila haren piztueran, ere parte izateaz. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis liburutik, Joanek mintzo bat entzun nuen zerutik, eta nola esan zidan, idatzi ezazu, zorionekoak jaunarengan hiltzen diren hilak. Bai, ala dio espirituak, har dezatela atxeden beren nekeetatik. Lagun bai dituzte beren egite onak. Jaunak esan. Jesucristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zuen, bere inkatua zu, aita, zerurren jauna, gauza hauek jakin zuei eta burut zuei gorde, eta jende xumeari erakutsi dizkiozu. Bai, aita, hala nahi izan duzu, nire aitak dena eman dit, inor ez du ezagutzen semea, aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan diona baizik. Zatozten digana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hartza zuen ere uztarria, eta ikasi digandik. Bihotz bera naiz, eta apala, eta arkituko duzuen zuen arimentzat atseden. Nere uztarria lehuna baita, eta nire zama harina. Jaunak esana. Jesusek
denoi zuzendutako hitz eder hauek Jesusen hitzak beti norberari zuzenduak bezala entzun behar baititugu. Momentu historiko konkretu batean, esan zituen, testu inguru konkretu batean, pertsona konkretu batzuei, baina pentsatu behar dugu Jaungoikoaren hitza bizirik dagoela eta garai guztietako eta pertsona guztientzako balio duela. Horregatik, guri zuzenduak bezala entzun behar ditugu Jesusek esandako hitzak. Eta evangelioan entzun ditugun hitz eder hauek hala ulertu behar ditugu. Zatozten nigana nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hoixe da Jesusek guri transmititu nahi diguna. Berak lagundu nahi digula. Gure bizitzan, gure goraberetan, eta hitz hauek esan genezake edozein momentutako, bizitzako edozein garaitako balio dute. Jesusengan harkituko dugu atsedena, pakea, hoixe da berak eman nahi diguna. Besterik harkituko bagenu, horrek esaneko dute zerbait ez gara da, egitenari behar degulako hain zuzen ere, Jesusek berak transmititzen digun hori behar bezala enten ditu. Berak erakusten digu Jaungoikoa ona dela, Jaungoikoa errukitsua dela, Jaungoikoak egin gaituela maite gaituelako, eta horrek, errealitate horrek, gizakiari halako pakea eman behar dio bihotzean. Por eso, en cualquier momento, tanto mientras estamos en vida, vamos a decir así, momentos difíciles, momentos de cansancio, momentos de dificultades, tenemos que tener siempre en cuenta estas palabras. Venid a mí los cansados y agobiados, que yo os aliviaré. Jesús nos lo ha dicho para eso, para que nos acerquemos a Él con esa confianza a buscar esa paz. Y también tiene un sentido muy especial en el momento de la muerte, sabiendo que nuestro destino, así como nuestro origen, no somos, vamos a decir, fruto de una casualidad ciega que no tiene sentido, sino criaturas de un Dios bueno que nos ha hecho, que nos quiere. Y de la misma forma que tenemos ahí nuestro origen, también tenemos nuestro destino, nuestro fin en ese Dios bueno que nos quiere. Por eso tenemos que pensar en estas palabras tan bonitas que Jesús ha querido que llevemos en el corazón. Venid a mí los cansados y agobiados, y yo os aliviaré. Hoy estamos despidiendo a Ramoni, después de una larga vida, a punto, 50 días, de cumplir 100 años. Ya tenemos esa esperanza que nos celebrará en la eternidad. Escuchando estas palabras de Jesús, venid a mí cansados y agobiados, una vida de trabajo, una vida de tantas cosas, soy una persona con muchas experiencias, etcétera, en la vida. Y yo, cuando me conocí, cuando estaba aquí viviendo yo, de párroco entonces, siempre acudía con el marido hacia Ústrecht, siempre les cruzaba yo en el camino, muchas veces paraba, saludábamos, siempre iban hacia Ústrecht caminando, a ayudar a los hermanos, el caserío, etc. Hoy estamos despidiendo a Ramoni con esa confianza fundamental. Por un lado, agradeciendo a Dios esta vida de Ramoni, pidiéndole al Señor esa paz eterna para ella, ese descanso eterno después de la fatiga, digamos así, de la vida, y también, y con esto termino, con esa confianza fundamental que sabemos que nuestros difuntos no se desvanecen, sino que nuestra relación con ellos cambia, pidiéndole a Dios que acoja en su seno a Ramoni para que ella, desde allí, interceda por nosotros.
eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ager zaitez jauna, Ramonik zure zerbitzariaren alde, eta ehortziko dugun egunean, senide honentzat eskaintzen dizugun pake sakrifizioen bidez, arren eskatzen dizugu, pekatu kutsurik edota giza argalkeriaz egindako utzi gelditu bazaio, garbitu eta barka diezaiozula zure errukien esker, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin. Bera beren aldeita gu guztiok betiko ginez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizia eman du gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula.
Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ondatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, Nafarroan kamizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok ondatik, hau nire odolaren kamizta data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire hori jarri. Izango jauna menduzia zabaldu nahi dago zure gisa. Erabasoitasun osoa Francisco eta Santuarekin, Francisco Gregotzenarekin, bere laguntzare Juan Antoniorekin, eta erizkizun guztiekin batean. Era bere, izango jauna, izteko txerpenean galdire gure zubideak, Ramoni eta gure glatu guztiak ere. Arritzatu zen aurpegaren hartuetan. Erruk ezakizkigu arren, guztia betiko bizi egiz dezagun. Jainkoaren ama Maria Mejina Doanzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu Santuekin, San Pedro gure erriko zaindarekin, eta gizaldi guztietan zure adizure izatzen Santuekin, haiekin batean gure ez da itzaldu, Jesucristo zure semeraren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko albuziren hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Betiko zorionaren itxaropenean,
Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaiten dela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esamala apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea. Goikoaren bidotxan, zuk ezten zudugu pekatuko errekin jauna. Goikoaren bidotxan, zuk ezten zudugu pekatuko errekin jauna. Goikoaren bidotxan, zuk ezten zudugu pekatuko errekin jauna. Ona hemen, goikoaren bidotxan, ona munduko pekatuko kentzen duena zorion txuan, jaunaren nahiaren duan. Jauna.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean, eskerrik asko gaur honean bezeraten guztioi, familiari, une samin hauetan laguntzera, Ramon hiri azken agurra egitera, eta jagoikoari bere animaren alde erregutzera. En nombre de la familia, en nombre de la parroquia, muchísimas gracias a todos los que habéis acudido hoy a acompañarles en este momento de dolor, a despedir a Ramón y a rezar a Dios por el descanso de su alma. Como tenemos costumbre, el domingo que viene, hoy en 8, en la misa de 12:30, también le tendremos especialmente en cuenta. Eta bukatu aurretik, azken erresponsoa egin dezagun. Jainko ahal guztiena, zuri otoitz egiten dizugu, mundu hontatik joan zaigun Ramoni zure sarbizuarentzat, sakrifizioaren bidez garbiturik eta pekatutik askaturik, irits bezala piztueraren betiko zoriona Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jaun zuekin da. Erika zaintza dela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren